Hirugarrenez jantzi du San Fermin torneoko lauterdiko txapela Juan Martínez de Irujok, eta barruan oso sartuta zeukan, arantza atera du nolabait ere, Iberoko aurrelariak. San Fermin egunak merezi bezalako finala jokatu dute Aimarrek eta Irujok. Joko bizia, gogorra eta emozio handikoa. Utsasko egin dute, baina hain azkar jokatuta ez da harritzekoa. Gogor hasi da Irujo eta 5-3 aurreratu da. 5-8 partziala Aimarrek 8-5 aurreratzeko, tanto ikusgarriak egin dituzte bi pilotariek. Batek aurre hartu, besteak markagailua irauli. Horrela aritu dira bi pilotariak ia bukatu bitarte. 9-11 aurreratu da Irujo, 13-11 gero Aimar. 4-8 partziala Irujok eta 13-15 goitik. Aimar nekatuta zegoela zirudien, baina Aimar da. Eta Irujo ondoen zegoenean, Aimarrek partida geratu du. Aldagelara joan da arnasa hartu eta 4 tanto jarraian egin ditu, 17-15. Baina Irujo da, Iberokoak ez du Aimarrekoa eman. Aimarrak ere opari batzuk egin ditu bukaera aldera eta Irujok irabazi du azkenean 22-19. Ez da buruz buruko txapela, baina behar zuen horrelako garaipen bat Irujok Aimarren aurka. Contento, ¿no? Porque ya era hora, ¿no? De ganarle.